Bale, bueno, labur-labur, bai, hemen kontuaz da gure kurrikulunak apurra luzezatea, baina, bueno, ane Hispaniar Filologian lizentziatua da, bai, masterraine ban itzulpen gintzan eta gero doktoregoa soziolinguistikan, bamen Begoñako Andramari irakasle unibertsitate eskolan jardun da urte luzetan irakasle moduan hizkuntza didaktiken alorrean, bai, aurten, hor jubilazio hartu dau, baina ikerketan jarraitzen dau, bai? Ez dita biokaz nagusiki, on momentu honetan ekilin ikerketa proiektuan dihardugu apurrat hori, ezta? Bain zuzen be kontzientzia linguistiko kritikoa eta hiztunen agentzia aztergai izanik eta gure kasuan, ba fokoa jarriz, ba bere bai gazteengan, bai? Apurrat ze modutan ekin geinken eta horren ingura mo asko ausnartu dugunez, ba ane oso pertsona egokia da gaurko sarreratxo hau prestatzeko. Bueno, beti esaten dut lagunen artean gaudela, bai, ez da, ikastarauetan. Eta, karo, ba, momentuan, ipine begen duen ba, izen buru bat, ez da, bueno, hezkuntza soziolinguistika gaiaren kokapena oso zabala danez, ba, bueno, ba, orduan hor, erronkazan zelan endu zelan planteatu, ez da. Eta, bueno, ez di, eta Jonerekin batera, proposamen bat ekarri dugu, ezain beste zer dan, eskuntza soziolinguistika eta nondik datorren eta zer egiten da, baizik eta, ba, igual, pentsatu dugu, ba, momentu da dala, ba, igual, marko teoriko partekatu baterantz joatea, eta orduan, ba, guretzat, giltzarriak diren hainbat kontzeptu teoriko, lagungarriak izan daitezkenak ba, ekarriko ditut, ezta? Bale, ba, azken hamarkadetako emaitzek argi, aparkatu hori, a ber, zelan, ez dute jarri. Ez dute jarri, zendan idea, hau, izango da, ezta? Ui, zelan. Bai, bale. Bale, ba, bueno, nun gaude, ez da, eta zergaiti gauz hemen. Ba, egia esan, buk, gero eta gehiago daukagun impresioa da, ba, diagnosik nahiko parredekatua daukagula, euskal gintzan eta hezkuntzan eta hainbar, eta euskal soziolinguistikan oroar, eta ez bakarrik gurean, ez da, hizkuntza gutxituen soziolinguistikan bebai, eta konfluentzia bat ikusten dugu. Nik uste oso une importantea, momentu importantea da, ba denon artean ba, giza mailako edo gizarte mailako hausnarketa partekatu bat egiteko bebai, hainbat gaitan, ez da? Eta bat da, ba, momentu honetan eta gaur biltzen gaituena, ez da? Zelan lagundu, zelan akompainatu, zelan egin, nerabekin gazteekin, eta zertarako aipatu da, ba, gazteak, herritarrak, azken finean, bai, euskaldun kontziente eta aktiboak bihur edo gera daitezen, ez da? Eta, bueno, pues, hipotesi moduan izango dut hori dala gure helburua, baina hau ere zabalik dago, ez da? Hezkuntza soziolinguistikoa eta bai, kurrikulumean eduki soziolinguistikoa sartuko dira, baina gu esploratzaile, egun esploratzaile honetan nahiko genuke apur modu zabalean pentsatzea ber, zer izan behar dan, nortzuk egon behar diren agenteak, zein ere mutan, apurtxo bat modu zabalean eta espiritu horregaz etorri gara. Bueno, ba, azken hamarkadetako emaitzek argi utzi dute euskara jakitea eta ikastea ez dela nahikoa hizkuntza horren erabilera bermatzeko eta euskararekiko atxikimendu sakona geratzeko ere. Hori nahiko diagnosio partekatua da. Eta kontuan izan da gaur egun batez ere haen gazte gehienak euskaldun da direla eta hizkuntza sisteman B edo D ereduak iaia unibertsitalizatu direlak, ba, ez darritzeko alde batetik, ba, bueno, pues, igual erabilera eta txikimendu gehiago espero izatea gazteen gandik, ez da? Orduan, ba, nire adinoko pertsona askok harriduraekin begiratu ikusi dugu, ba, eta ba, zelan, ba, bueno, erabilerak ez du automatikaki hori ekarri eta kezka handia dago.
Hezkuntza sistemaren garrantzia kontuan harturik, ba, normala da edo ez da harritzekoa begirada guztiak ipintea hor neurri handi baten, ezta? Ba, zer da eskapatu zaiguna, ezta? Zer egin algendu nobeto edo baina momentu honetan gauden lekuan gaude eta ordun zelan egin hobeto, ezta? Eta ordun horretarako ba, bai, zer? Ez ondino nagor. Eta ordun horretarako ba kezka handia da edo ba pentsatzea ba alde batetik istunak diren pertsonen aktibazioa, bai? Ba euskaren aldeko muda egin dezaten, baina bestalde euskaldun petopeto direnak edo euskaraz bizi direne bueno, mantentzea edo geratzea euskaldun bezala eta ba gaztelaniaren aldeko muda ez egin dezaten, ezta. Horretarako ba pentsatu dugu eta pentsatu dut igual marko teoriko bat edo kontzeptu teoriko batzuk erabilgarriak eta guretzat erabilgarriak izan direnak igual interesgarria izango da partekatzea horren hoien inguruan hausnartzea eta ona ekartzea, ezta? Bai, honek ez du aipatu, baina aldi berean bat aldizkariak, uste dut hilabete honetan monografiko bat aterako da, gaur entzungo duzuen, dituzuen esperientziekin, ezta? Eta interesgarria hori gertatuko dala, ni egon naz koordinatzailea eta hori ikusi dut, hainbat kontzeptu, hainbat elementu teorikoak partekatzen dira, baina ez guztiak eta orduan pentsatu dut, igual interesgarri izango direla. Lehenengoa da hizkuntza mudantza edo muda linguistikoa, bestea kontzientzia hitz bera, osea kontzeptua bera, eta gero hizkuntza sozializazioaren paradigmaren ideia, hainbat ideia. Zergaitik igual, nik uste askotan entzuten dugu, gazteen artean kontzientzia gitxi ikusten dugula, ezta, euskararekiko kontzientzia gitxi. Eta bestalde hori gainditzeko edo aurregiteko heziketa soziolinguistikoa, hizkuntza soziolinguistikoa behar dugula kontzientzia hori garatzeko. Ordun marko horretan planteatuko dut hau. Ez dira kontzeptu teoriko interesgarri bakarrak, hor eituraren inguruan egindan ikerketa oso interesgarria da, agentziaren inguruan bebai, baina bueno, printzipioz gau honekin hauekin hasiko gara. Hizkuntza mudantza. Kontzeptu hau ezaguna izango da, ja badago edo muda linguistikoa, Kataluniako soziolinguistikoan sortua da, Joan Pujolarrek eta bere kideek sortu zuten, eta hizkuntza mudantzak norbanakoek beren hizkuntza repertorioan aldaketa esanguratsuak egiten dituzten une biografiko zehatzak dira. Eurek gazteen, hain zuzen, gazteen erabilera praktikak aztertu ondoren, eta gero bizitza historioak aztertu ondoren, konturatu ziren, bizitza momentu importanteak, egokiak direla, mesedegarriak izan daitezkenak, muda, hizkuntza gutxituaren aldeko muda egiteko. Eta euren testu inguruan identifikatu zituzten unegokiak hauesek ziren, ez da? Eskolan edo lehen hezkuntzan hastea, bigarren hezkuntzan, hor aldaketa bat ikusi zuten, unibertsitatean sartzean, euren kasuan oso une potentea da, bai. Gero lanerastean, lan berri bat baten hastea, familia edo bikote, familia berri osatzerakoan edo bikote berrianekin hastea eta guraso bihurtzerakoan, bale? Ordun, hauek dira euren momentuak eta guk geuk gure ikerketan hiztun berrien inguruko ikerketan ikusi gendun
momentu horiek guztiak izan daitezke mesedegarriak, baina hauek ziren gure testu inguruan behintzat importanteenak, ezta? Testu inguru euskaldunak batera bizitzen joatea. Claro, jende askok ez doa eta ez du bizilekua aldatzen, baina hori gertatzen danean eta eremun testu inguru euskaldun batera daten danean hori izaten da bultzada, izugarrizko bultzada. Bikote euskaldun batekin asterakoan, bigarrena segurazki, guraso bihurtzerakoan oso potente, eta ez bakarrik euskaldun osoa eta euskaraz bizitzeko, baina behintzat euskara euren bizitzan neurri baten sartzeko. Eta gero beste bi hauek eta hauek igual nerabeak eta gazteak kontuan harturik interesgarriak dira, ezta? Sare berrietan edo jarduera berrietan sartzerakoan eta gazte askok, nerabe askok aipatu zuten kuadrilla berria edo ez dakit dantza taldea edo ez dakit praktika komunitate berri baten sartzea euskalduna bazan, hori bazan muda hori edo salto hori egiteko unea. Eta gero, oroan, eta hor soziolinguistika Katalunian esan agertzen, baina gero mudaren kontzeptuan sartu da kontzientzia hartzean. Eta guk momentu guztietan gerta daiteke hau, ezta? Batzutan prozesu bat da, batzutan klik bat, zerbaitek klik bat egiten du, eta momentu horretan pertsonak aldaketak egiten ditu bere ez dakit hizkuntza repertorioak eta hizkuntza euskararen aldeko muda egiten da. Hor da esaten duguna aktibazioa, orduan kontzientzia hartzea importantea da. Orduan ikusten dugu kontzientzia kontzeptua importante izango dala eta adibide hauek dira erasoentzat, ezta? Orduan ja gu nerabeak, gazteak, umeak ditugu buruan. Gero egia da eta hemen esperientzia batzuetan ikusi dut esaten bai, baina mudantza aldeantzi izan behar da. Egia esan muda prozesuak izan ez dira bateko gauza bat eta jazta, konbertsio bat, ezta? Betiko konbertsio bat, askotan dira muda atzera aurrera goaz, eta baina izan daiteke euskaldunek muda egitea gaztelaren alde. Eta orduan hor, nik uste muda kontzeptu teoriko bezala, guk erabili behar dugu hori aldaketa edozein aldaketa hizkuntza praktiketan, baina oso adi egon behar gara gazteeketan erabek zer egiten duten eta noiz eta zergaitik. Eta hor daukagu arrue proiektuen datuak eta badakigu, ez dakit behatzen dugulako, baina hemen datuak ere badaude, lehen hezkuntzatik DBH-era, erabilera, hainbat arlotan, behera egiten duela, eta orduan hor ikusi aldugu alderantzizko muda egon daitezkela. Gero, arnazguneak diren udalerrietan ere kezka dago, datu soziolinguistikoek erakusten duten, hor badago, ez dakigu, joera badago, patroi bat dagoen, ez dagoen, gazten artean zer gertatzen da, mudarik ere egon daiteke, hor daukagu asuntua. Hemen asuntua ez da bakarrik euskaldun berrian, hiztun berriak edo etxetik kanpo edo testu inguru erdaldunetakoak euskararen aldeko muda egitea, baina oso adi egon behar gara euskal testu inguru guztia kontuan harturik zen olako aldaketa gertatzen diren hizkuntza praktiketan. Bale, orduan modu teorikoan muda kontzeptu hori, baina nerabi horietan kontua harturik. Kontzientziaren garrantzia, bakarri dut,
ba aipu bat, ez da, beste rollo, ba bueno, aipu bat eta hori gure istun berrien esperientziak, ideologia, jarrerak, ikerketa hortik atera dot. Neska hau oinartzukoa da, familia euskalduna erdalduneko, osea familia erdalduna da, denak eta momentu horretan 27 urte zituen, baina kontatu hausan kontatu ziguna, ez da. Ba, ni Oiartzungoa naiz eta nik euskara ikasi nun eta bai ere bai ikastolan. Ikastolan sartu nintzen 3 urteekin, geroztik andana, batxillerate, dana euskaraz eman dut eta orain unibertsitatean nago euskaraz, magisteritza dago egiten uste dut, baina bueno, jarraitzen dau, ba, dana euskaraz, vale. Eta lagunekin ero beti euskaraz egin dut. Bueno, berez, zeigarren maila arte edo gazteleraz hitz egiteko tendentzian akan. Baina zeigarren mailatik aurrera hasi nintzen euskara. Eta orain gaztelera apenas ez dut ikutzen. Osea, beti euskara hitz egiten dut, familiaz aparte. Zeigarren maila zer gertatu zen, ba? Ba, tendentzia genduen guk ere bai, gure artean, bueno, haiekin gaztelaniaz hitz egiteko. Baina gero ikastolan eta hasi ginen, benga, pues, hasi ziguten txarla ematen euskarari buruz, eta zergatikaz ez dugu guk euskaraz hitz egiten. Eta hasi ginen horrela, eta geroztik beti pertsona haiek eta beste lagun guztieken euskaraz dana. Vale. Orduan, olako aipuak horrela kontatzen dute hori. Ostan, zein zerk egiten du klik hori? Ez da, ba, bueno, kontzientzia zelan lan durik, gero ikasiko dugu apurtxo bat, baina ze importantea dan momentu baten, bai, beregan hartzea ba, ardura horik eta erantzungitzun hori eta guk egingo dugu, ez da, modu proaktibo baten. Bale, orduan, kontzientzia hain importantea dan, eta denok egigo, kontzientzia gehiago behar dugu eta dana, ba, pentsatu dugu, ba, importantea dela, ba, behar dugu, ez dakit, teorikoki jantzi, apurtzo bat edo, ba, kontzeptu hori hobetu ulertzeko eta batez ere tresna erabilgarri bat bihurtzeko, pena operatibizatzeko, ez dakit horre. Bai, ze hori esaten duguna gazteko du euskaiko kontzientzia nahikorik zer esaina dugu horrekin, ez da. Eta, klaro, hemen askotan daukagu haiek eta guk, ez da. Helduok hori egiten dute, animatzen dugu, nahiko genuke hau eta bestea, eta zergaitik ez dute egiten, eta haiek, gazteek ez dute egiten, ez dakieta, ez dute kontzientzia, baina hemen gaude gu beste aldean, ez da? Eta nun daude? Ze importantea da jakitea lehenengoz nun daude. Eta bagu nahi dugu hori egitea eta hori egitea, baina igual hor daude eta hor daude eta hor daude. Orduan, hori daukago, ez da? Eta kontzientzia ez daukate, baina zer nahi dugu esan horrekin. Bale, ba, nik proposatzen dut hemen hau da, esan nahi duguna. Kontzientzia soziolinguistiko kritikoa. Hori da, esan nahi duguna. Eta hori da, proposatzen dugun kontzeptua. Gero, kontzientzia erabiliko dugu, egunero, gure bizitzan, baina kontzeptu bezala iruditzen zaigu hau dala. Ikerketek soziolinguistika kritikoan, pedagogia kritikoan eta edozein prozesu eratzaldeak aztertzen dituzten ikerketak erakutsi dute kontzientzia kritikoa funtsezkoa dela. Ezta? Eta baina bueno, kontzeptu hori edo hobetu ulertzeko inspirazioa hartu dugu Paulo Freireren pedagogia kritikotik. Ba, aspalditi dau, Brasiliakoa da, ba, ezaguna izango da, baina Equilink proiektuan bere marko ideologiko gure badozue eta gero pedagogiari begira, praktikari begira erabilgarria izango dalako bebai, ba, bere markoa hartu dugu eta egia esan, oso lagungarria esain zaigu gauza hauek kokatzeko, kontzeptuak kokatzeko eta gure buruak argitzeko, ezta? Eta hemen Paulo Freirek dio
edozen prozeso liberatzaile eta eratzailean ba, kontzientizazio prozesu bat egon behar dela. Eta kontzientzizazioa zer da? Bazan, kontzientzia kritikoa garatzen duen prozeso bat da. Eta hau ez da gertatzen, ba, irakasleok edo helduok edo esaten, osea, ba, esaten, diogunean, be, egin hori eta hau tal eta saltzen bat dugu. Ez er, prozesu bat da barnetik mugitu behar zaitugun prozesu bat da, eta barnetik transformatu behar dugun prozesu bat da. Eta hori ez da gertatzen, ez ba dago hausnarketa kritiko bat, eta kritiko jarrera hori, kritiko hori ez badugu erabiltzen. Bere ustez eta bere prozesua, bere pedagogia kritikoan, ba, hau lehenengo urratsa da. Ba, pertsona bat konturatzen bada, bere testu inguruan olakoa dan, ba, euskararen kasura ekarrita, ezta. Ba, Bilbon bizi naiz. Ze arau sozial dauden Bilbon? Zergaitik ez naz atrebitzen Bilbon nire gazteekin euskaraz egiteko? Vale? Eta orduan, azten gara, hausnarketak egiten, hau adibide bat, gure ikerketatik, ez da? Azten gara ikusten, ba, bueno, zer nolako arau sozial daude, zer espero duten horko gazteek, bai? Eta konturatzen zara, derrepente eske Bilbon gaztea zara, friki bat zara euskaraz egiten baduzu. Orduan, guazen tiraka, guazen tiraka. Eta orduan, kontzientzia pertsone, kontzientzia hartzen dute, zen olako arau, sozialak, zen olako baldintzak daude euren testu inguruan. Aldi berean, beste mailara eraman aldugu hausnarketa eta eraman egiten dute, eta da, eta hori zergaitik izango da. Ba, euskara, ondino, ez da, hizkuntza normalizatu bat. Ondino, gazteleena, da, hizkuntza hegemonikoa Bilbo baten. Eta batez ere, zeka, sorpresa hartu nuenik, gazteen artean, atzera pauso bat egin dugu, ba, hor daude. Orduan, hausnarketa kritiko horren bidez eta kontzientzazio prozesuak pertsonak kapaz dira ikusteko zer dagoen eta ezberdintasunezak eta auzitan jartzeko kapaz bihurtzen dira, ezta? Aldi berean, prozesu honek egiten dauena da, eta zergaiti sentitzen naiz horrela. Orduan kontzientzizazioa edo kontzientziazioa enuke jarriko edo kokatuko maila oso arrazional, ulertzeko, zelan dagoen. Baina ze elementu guzti horiek, gizartean dauden balorek eta ideologiek eta arauek eta hori guztiek, bai, ba, eragin zuzena dute pertsonaren subjektibitatea, hau da autopertzeptzioa. Zer nolako hiztuna naiz, zelan sentitzen naiz, zergaiti sentitzen naiz lotsatuta, eta kontzientzia hartze prozesu horrek egiten dauena, da pertsona hori kapaz izango da, ba, kentzeko, hortik, ba, hori guztiak kendu. Kontzientzia hartzeak ikusten dugunaren arabera, eta eurek esaten dutena, eta, bueno, pues, adituek, ez da nahikoa gero, eraldaketa edo praktiketan edo ekintzara pasatzeko. Batzutan bai, batzutan ez, baina lehenengo urratsa da. Eta hortik ateratzen dana da konturatzea aldaketa posible. Konturatzea zapalkuntza egoera nagola, zergaitik da hori, nahi hortik ateratzea nahi izatea, eta nahi horretatik pertsonak bere prozesuan nahiko aldundu badau, aukera izango du gauzak aldatzeko. Hori da, nahi duguna, hori da, transformazio, ja praktiketan, muda prozesuak, aktibazioa. Vale? Karo, hori da guna buruan daukaguna, iztun, kontziente eta aktiboak, ez da? Hori da gure erronka, hori da, euskal proiektuan guk daukagun ametsa eta helburua eta hori ze da.
hausnarketa kritiko esan dut, ba, bueno, super funtsezkoa gero, goizean zehar entzungo ditugun esperientzia esker, nola egin, nola landu, zer funtzionatzen du, eta hori guztia entzungo dugu orduan, nola hori hemen esnazaiatuko erantzuten. Baina, funtsezkoa da hausnarketa kritikoa egitea prozesua lortzeko. Eta ikasle aktibo eta kritikoa burtzeko, bai, eta esango nuke pedagogia horrek eskatzen dau, ikasle aktibo, osea, ja ez hartzaile pasibo moduan ikustiko, egin hori, motibatu, eragin, alrebez, ikasle aktibo, ba, berak egin behar dau prozesu hori, ez da, guk ezin dugu prozesu hori egin. Orduan horrekin, bigarren, bai, Orduan horrekin bigarren kontzeptua. Lehenengoa, ba, muda prozesua, aldaketak, hori adi eta aztertu eta ikusi, gero bigarrena kontzientzia. Bueno, a ber, jantzen dugun eta ondo lortzen dugun, ba, benetan tresna biurde dadin, eta hirugarrena da hizkuntza sozialitzaren paradigmatik igual atera alditugun ikaspen batzuk, kontuan hartzekoa, bale? Ze, hau, spoiler bat egingo dut, baina apurtxo bat, bai, esango da ondorioa, ba, iztunak, gazteak, agenteak badira, eta nahi dutena egiten badute, dugu ez dugun ertzen, ba, nire galdera izango da ia, ba, agenteak bezala ikusten ditugun, ez da? Ia berkolokatu behar garen, hori da spoilera. Eta evidentzia edo zergaitik dakigu ez bakarrik, ba, esperientziatik badakigula, ba, askotan eta antzina, ba, bueno, gazteek igual edo umeek ekarri dute gaztelera etxe euskaldunera, osea, badakigu zergaitik gizartean dagoena ondo irakurtzen dutela eta euren praktiketan islatzen dute, ezta? Baina, guazen ikustera orduan, hizkuntza sozializazioaren paradigmak zelan lagundu aldigun hau dana hobeto ikusteko, ezta? Eta horretarako, bueno, hemen, Paula Casaresen, osea, hizkuntza sozializazioen paradigma estatu batuetan jaio zen aspalditik, eta baina hemen hizkuntza gutxitu baten testuinguruan, eta euskara zen, lehenengo pertsona Paula Casares zen, bere ikerketa Nafarroan egin zuen ikerketan. Eta orduan, ba, oso giltzarria izan da ikerketa hau nire ustez euskal soziolinguistirako. Ba, soziolizazioa handi-handik aurturik, ba, urrari edo heldu hasi berriari komunitate jakin baten gizarte bizitzan eraginkortasunez eta egoki parte hartzeko beharrezkoak diren ezagutza joera eta jarduerak eskuratzea albidetzen dion prozesua. Bueno, apur bat horrela da, baina da sozializazioa hau da dana, ez da? Eta hizkuntza sozializazioa prozesu dinamikoa elkarre eragilea, bizitza osean diorna eta ingurean ari lotua da, orduan. Hizkuntza sozializazioa ez da bakarrik hizkuntzaren gaitasuna lortzea, baina hizkuntzaren erabilerarekin parkatu lotutako guztia. Bale? Pakete osoa da, eta nik uste hau da ideia importantea. Planteamintu holistikoa da, eta ba, lau ideia niretzat kontuan, oso kontuan hartzeko, lau ideia aukeratu ditut, bueno, ba, ideia nagusiak, planteamentu honen ideia nagusiak dira. Lehenengoa, prozesu jarritua eta amaigabea dala urtzarora mugatzen ez dana. Orduan, hizkuntza sozializazioan nerabekin, hau gauza batzuk evidenteak direra, pues, jakina bai, baina, bueno, merezi dau, ba, horrek zer nahi du esan pentsatzea. Orduan, ba, nerabeetan gertatzen diren aldaketak edo gaztetan gertatzen diren aldaketak, eta bueno, bizitzan, nire bai, baina hor aukera daude, ba, elementu berriak, balio berriak, mezu berriak eta ekintzak berriak egiteko aukera da, ze sozializazio prozesua aktibo dago adin horietan, ez da?
nahi dut esan, eta hor ikusten dugu, arruen, apurtxo bat arruen proiektura ekartzeko, bueno, lehen hezkuntzan jaso dituzten mezuak eta euskara eta gaztelania eta hizkuntzen arteko oreka, igual nerabetan igual beste modu bat ikusten dute. Igual mezu horiek ja gizartean zabaltzen direnean edo beste influentzia bat horiekin igual balio horiek edo ideia horiek edo iritzi horiek aldatu egiten dira, ezta? Bestela zergaitik aldaketa hori? Bueno, arrazoi multifaktorialak daude, baina bueno, adibide bat jartzearren. Testu inguru historiko eta soziolinguistiko jakin baten kokatua. Horrek nahi du esan, testu inguru soziohistoriko eta soziolinguistiko horren ezaugarriak, bai, soziazilazio prozesu horretan eragina izango dutela, ezta? Ze, hirugarrena, hizkuntzaz gain, aurrek ikasten dituzten beharrezkoak egunero gizarte bizitzan egoki parte hartzeko. Bai, hizkuntzaren erabilko arauak, hizkuntzen arteko hierarkia be bai. Eta hizkuntza sozializazio hori elebiduena izan bada, hori ikasten dute, gure kasuan, gaztelena eta euskara zelan dauden. Ze oreka dagoen, ez da oreka, nun erabili euskara, nun erabili gaztelania, nahastu aldituzte, nun bai, nun ez norekin. Orduan, hori guztian ikuste importantea dela, zenolako konstienta, zenolako balore duten, eta gero, ze hizkuntza praktikak erakusten dituzten, neurrian debaten horien alabera izango da, ezta? Eta, finalean, hau importantea, prozesu elkarri eragilea eta norazko askotarikoa da. Norabe anitzekoa eta agente asko daude. Eta hemen importantea da, goiti berako eta norbia beharrekoa, hemen asuntoa ez da transmisio eredo tradizionalak esaten dauena, edo ontzat hartze duena, gurasoen gatik umeena, edo irakaslea, ikaslea, eta jerarkikoki goitik berako eredua, ez, umeak ere ez dira hartzaile pasiboak, eragileak dira, agentzia dute. Guk esaten diego, benga, egin euskaraz eta eta gero beste gauza bat egiten dute, agentzia dute. Guk nahi duguna agentzia hori eta garatzen badugu kontzientzia kritikoaren bidez, kontzienteago izatea beste autu batzuk agian egiteko, ezta? Baina umeak, nerabeak eta gazteak ez dira agente pasiboak. Eta gero beste kontu bat, eragile asko daude, familia, hezkuntza komunitatea, baina komunitate osoa elkarre eraginean dago. Horrek nahi du esan, gure planteamentu hau ja ekarrita zelan egin ezek eta soziolinguistika, zelan garatu gizartean kontzientza kritiko hori. Bai, zehar behar dute, bai, igual, pentsatu beharko genuke, zeintzuk dira hemen agente giltzarriak. Hezkuntza komunitatea jakina eta entzungo dugu zelan batzuk esperientzetan egiten dute hezkuntza komunitate osoa. Beste batzuk egiten dute hezkuntza arautua eta udalak. Beste batzuk hartu, osea, agente ezberdinak, igual pisu ezberdin bat izango dute, baina nik uste lehenengo honetan esploratzailea danez, igual ez genuke ontzat hartu, izango behar dira hemen eta hemen eta hemen. Bueno, igual gauza batzuk hemen behar dira, baina hemen ere aukerak daude, planteamiento koherente bat egiteko, ezta? Eta finalean, orduan, nire galderak, spoileren, hizkuntza soziolinguistikoari begira, hizkuntza sozializazioaren paradigmaren aintzat hartzekoak, ezta? Umeak, nerabeak, besteak agentzia badute, eta ikerketek eta guk ikusten dugu, eragile moduan begiratu eta tratatu inditugu. Benetan alartzaile pasiboa, gu egon gara elkarrizketa batzuetan edo ikastetik eskerrik asko galdetzea gaitiz, inoiz ez didate galdetu zelan sentitzen nahi zen euskai buruz ez pentsatzen duzu, lehenengo aldiz. Osea, orduan, nik uste berkolokatze bar behar dugula, nik uste. Momentu honetan, ez da bakarrik zelan eragin, eta zelan egin hobeto, baina
ba, eta motibatu, baina igual behar duguna da, benetan, hausnarketa sakon bat eta berkolokatze bat. Eragileak badira, ia akonbainatu lagundu aldugu nobeto, euren prozesua egiteko, baina euren implikazioetik eta euren protagonismoa kontuan harturik. Eta hain zuzen, kontzientzia, hausnarketa kritiko eta planteamendu kritikoak laguntzen dau horri buruz. Eta bigarrena, euren hizkuntza sozializazioan eragina duten agente guztiak kontuan hartzen ditugu, bai, igual hori ere begiratu beharko dugu, eta bueno, planteamendu holistiko bat, eta planteamendu koherente bat. Eta oso ondo kokatua bakoitza bere testuingurua, zehaz da gauza bera, ba, Zarautz edo Sestao edo Gasteiz, ezta? Baina, bueno, pues apur bat malgutasun horrekin jokatzea. Eta hau da guztia, ba, eskerrik asko, hau nik uste PowerPoint hau partekatuko da, baina, bueno, ba, hoi esan dira, apurtxo bat ekarri ditugun hausnarketak, ba, hori, aberria kontzeptu hauek lagungarriak diren eta marko teoriko malgu baten, baina partekatu bat ahal dugun egin eta orduan koherentzia gehiago izango dugu, espero dugu. Ba, eskerrik asko benetan.